Konplize ditut eta maite ditut denak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Langileak alferrak lanik ez dutenak. Tuntunak mediokreak klaseko lehenak. Alde desegokiak andretxit gorrenak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Eta guk egin dugu mural, egin dugu jururtekokin batera, Eskatu genien nahi, etxeko emakumere baten argazkia. Eta txikia horretzako etxeko emakumere argazki euren, Eta horren argazkiak garrentuen argazkiak hortxe ditugu. Bideo bat egin dugu, entzuten laguntzea guzteko, laguntzea dugu bizitia. Zutik emakumeak hautsi gure kateak. Zutik, zutik, zutik. Lengorik gabe emazte gure historiarik gabe. Mendelenetik emazte lurri. Maite zaitu! Maite zaitu! Hautsi Maite zaitu amatu. Maite zaitu. Maite zaitu. Maite zaitu. Mendelenetik emazte lurri zilduaga. Emakumea latu dugu eta ikusi genuen emakumeak lanbide desberdinak landu bat dute. Maialen txorran nauzuek, udurezko domina ikusiatu zuek, rio gogoan baduzuek, deneki arrau eizuek. Josune bereki hartu, aizetan eskalatu, baiozak azizaztu. Bizkaian basarri, Olimpiako poeta, indari karagarria, mendirik jartaina. Ama eredugarria, izan zazue zuek kirolerako garria. Edune pasabat, eberez dakabi, igo bale bat, emakume latxoa, topatu bebat, txintoki txikitan, azizen probat, koimendi zarea trebea, zarruta, urte errebat. Nik deitzen naiz, Elena Alzar. Toti hartuta, probazak. Argila, loa, argila,
Miren Mandiola, medikuntzan aditua aurrengoi bata da, ugalketa aparatua jakintzaren arte Donostira jarria 83an berakin arduratu da. Izbegintza jaioa, Metxetan Terea, idazle ona baina, emakume hobea. Hasi notera ba, Uxoe Alberdi, Laura Anderea. Dantzari jaiotzez, munduan behar da bi, hanka eta bihotzez, ezaguna da, bera adina gorputzen, Luzia bere izena, lakara deitxez, badu izana, baina jartxuna ikitzez. Handia du lanketa, Ainhoa Arteta, ahotsaren menua, Birudi Violeta, gaitasuna badu, izugarria nasketa, esta desfinadiz, motorea opereta. Ez ezaguna, ahots lodia du, idazkaretan, etxutea daude. Maialen Iriart, gazetea despetsua, izan da orain arte, nire berriak urratua urtekarri arte. Eskan nahiena demazako arte. Azalba definitzen ari, Uxue Barko, politika dezipina eta beste sailburua, honekin egin jarraiko anek, ondo pasatu zuen demokrazio burua. Itxasoak, Tota Manifest, Tota Manifest, Tota Manifest, Tota Manifest. Sustraia, Santokara mitziaren frontea, Tristeren bakua da, joiaren tapada, Ugoren kung fu, vietnamita esparta, eskarpena zen magia. Aizuri eta una, ederak da kultura, emakumea kultura, lanbideen jaguna. Izapez ezaguna, emakume zukuna, ere ametsak egin bihurtua bituna. Tota Manifest, Tota Manifest.
daude. Eta adibidez nire operatun nire amatxo. Nire amatxo dago hemen, eta ditzen da minutez. Eta nire amatxo dugu gustatzen zaio pila bat, mendira joatea eta bidaiatzea. Bai? Eta nahi. Pasa duzu. Mikrofona. Hau da nire amatxo eta hau eta deitzen da Ana eta gustatzen zaio egotea lagunekin. Hau da nire amatxo eta hau ere eta gustatzen zaio lagunekin egotea. Esan ditzen da zure amatxo? Bai. Hau da nire amatxo eta hau eta deitzen da Kontxi eta gustatzen zaio tehartu eta mendira eta bidaiatzea. Hau da nire amatxo eta deitzen da Zer ditzen da? Eta zure laguntzuei. Zer ditzen da zure amatxo? Eta zer gustatzen zaio zure amatxori? Mendira joatea edura denean gustatzen zaio, ezta? Izan. Gustatzen zaio fruta bere amatxori. Eta zer ditzen da zure amatxo? Guapa. Jolastea. Eta zer ditzen da zure amatxo, Sofia? Zer ditzen da zure amatxo? Ja. Lagunekin egotea eta jolasteko. Eta bidaiatzen lagunekin jolastea oso ondo da. Gustatzen zaio toma kafea lagunekin. Hau da Bizkotzu egiten eta paseatzea, oso ondera ja. Hau da nire amatxo eta deitzen da Ana, eta gustatzen zaio merengak egitea eta montera joatea. Hau da nire amatxo txelula gustatzen zaio onartzera batea eta Onartzera joatea eta bainatzera. Hau da nire amatxo.
Amatzo? Zer ditzen da, zer nabizena? Baina oso ondo, non dago zure Amatzo? Oso ondo, eta non gehiago? Non gehiago da? Argazki oso, Amatzo den argazki ezin da? Pastel. Eta zer ditzen da zure Amatzo? Ezen hartu? Barda, eta zer gustatzen zaio zure Amatzok egitea? Zer egiten da zure Amatzo? Tarta? Eta pastel. Pastelak? Zerezko pastelak egiten dauz? Zeren egiten da pastela zure Amatzo? Txokolatez pastela oso, ondo. El mío de nata. Iku, non dago zure Amatzo? Non dago zure Amatzo? Ez da zure lagunen, non dago? Ikundu. Ikundu atzama batekin. Hemen dago zure Amatzo, oso ondo. Eta non dago zure marrazkia? Taiz deitzen dagoetzen Amatzo. Zure marrazkia non dago? Oso ondo. Eta zure Amatzari gustatzen zaio lagunekin dantza egitea, ezta? Bai? Oso, zerriko behin diozu da? Non dago zure Amatzoren marrazkia? Non dago zure Amatzoren marrazkia? Zein da zure Amatzorena? Hau, dua. Dua. Eta zure Amatzari zer gustatzen zaio egitea? Paseatzea, esan? Paseatzea eta familiarekin egotea. Esan, familiarekin egotea. Esan. Oso, ondo. Guztiok esan dugu? Bai? Bate bat topada? Bate baten nahi duzen zerbait gehiago? Agian beste egun baten, horren beste? Bai, beste egun baten izango dugu. Eskerrik asko! Amerikako estatu batuetan, motoiarekin lan egiten zuen fabrika. Emakumeak eta gizonak bi gelatan banakurik lan egiten zuten. Egunetan, egun bertan, langileen topoan egiten eta lanari buruz hasi ziren berriketan. Zuek zenbat ordu egiten duzuela? Hogeita hamar ordu astean gu 40 ordu egiten ditugu eta zuek zenbat diru irabazten duzue? Bi hilabetean, 1000 euro irabazten hilabete bakarra. Eta emakumea bere eta duda lantokira egiaz. Badakizue gizonek baino diru gehiago irabazten dutela. Ez da posible, ez dela nolako da hori. Ez hori bakarrik, gainera gubenoko guztiagoak izaten dut. Protesta egin behar dugu! Gaur goizean gure lantegiko erakunde bat topatu eta esan didate goi gizonu baino balitza txarrago lan egiten lan. Jogira protestatzen dira. Goazen beraiek. Mende luzetako historian emandako pauso sendo guztiak hala ere ahuldetzen digute beldurraren zatitzik ez bai dute.
gelditzen da. Zer uste duzu ikusi behar duzula ekin honetan? Rosa kolorea? Elefantea? Bai? Bai, a ver, zer ikusi? Zein da gehien gustatu zaizuena? Elefantea rosa gara da? Bai? Ari da elefante bat, rosa kolorekoa garoa. Zein da gutxien gustatzen zaizuena? Zein da gutxien bide ikusita gero? Zein da zaizuena gustatu? Aitatxo plazatuta egotea lorearekin. Zerrekin? Pasako dira zurako. Hartzen ezta? Horrekin euskara zer rapidea. Edo bai. Mikel? Lagunekin batera jolaztea gustatzen zaizue? Bai. Eta gure elefanteak lagunekin jolasten zuen? Hasieran, gure elefanteak lagunekin jolasten zuen? Egia? Ez nahiago duzu jolastea. Zure bakarrik edo taldeka? Edo lagunekin? Zer zara? Eza? Isilla da, Margarita. Aktora, isilla, frangilea, maia desakeres. Bera, ondo entzuteko. Zerako azaren zuen? Alaia da gure Maria de los Ángeles, ezta? Kaskada pasilloa. Langilea, zara eta jatuna. Indartsua. Eta zer egin ez dizituen? Kuseroa? Hemen daukagu. Indartsua eta kuseroa. Gure herria. Zelakoa da gure dute? Isilla da gure duke. Bai? Indartsua? Polita? Eta zorgina bizkatua. Langilea, zorgina eta indartsua da. Bai? Oso indartsua? Oso indartsua. Pozik eta triste batzutan bai, baina gauzkan zaude.
esaten, besteek egindakoaz disfrutatzen. Gogotsu, bihotz, duguna jartzen. Zeinen politak garen, zeinen politak garen. Politak. Zeinen politak garen. Oso politak. Zeinen politak garen. Oso politak. Zeinen politak garen. Zeinen politak garen. Zeinen politak Muy, hemen gustu desberdina daude, ezta? Eta, zure? Olea. Horrela egin behar duzu. Goazen. Eta ez baina zuek zer egingo duzue, zuek galdetuko dietue ea ezagutzen duten, ezta? Zuek esango duzue izena, eta ea dakiten zein den.
Eta ez badakite, zuek esango diezu, ez da? Bai? Bale, a ber, hasi da. Hemen emakume ospetsuna jarriko dira. Euskal Herrikoak dira. Ezagutzen duzue hau? Hau da, Barbara, baina ezagutzen ez. Donostian jaio ze egiten du lana telebistan, pelikulak egiten ditu. Bale, ipinio, orduan, telebistan lan egiten du eta filmetan parte hartu. Erakutsi, hurbildu pixkat. Ainhoa Arteza. Galdetu aber norbait dakien zer egiten duen. Bakizu ez zer egiten dute. Abestu. Bai, da sopranoa. Venga. Badakizu ezen da hau? Bai, Idatzi asko ingurua. Inglesekoak, euskarakoak eta castellanoak. Eta bizi da Gasteizen, Donostian. Bale, Estibaliz Gabilondo. Jaio zen Donostian. Lan egin du telebistan. Nerea Zipitria. Nerea? Zipitria. Jaio zen Zumaian. Lehenengo ikastola zabaltuko zuen, ez da? Zein da hau? Nahi badaki da presentadora. Mujeres, hombres, viceversa. Es la García. Mujeres, hombres y viceversa. Eta jaio zen ospizia, jaio zen eta telebistan programa bat aurreztan du. Altuago izan. Nun. Eta zergatik da ospetsua? Zergatik Nur liburua. Eta ezagutzen duzu Nur liburua? Irakurri duzu? Zure izpa bai? Eta zerra, bertsolaria eta zer gehiago eskalatzailea ez da ere? Emakume jaio nintzen lehen, karrera bat estudiatu nahi nuen. Estudiatu hobe duzu astu, zenarra hartu eta ondo zaindu. Denbora pasata neska bat izan da ikastea duzale.
egin zituzten munduko neskatzak. Trai-la-la-lai, munduko neskatzak. Trai-la-la-lai, munduko neskatzak. Enpresa erre zuten egun triste baten. Egun bat emakume hiltzen lortu zuten. Trai-la-la-lai, hiltzen lortu zuten. Trai-la-la-lai, hiltzen lortu zuten. Hogeita bat mendean gaude orain bertan, eskubide berdinak oraindik borrokan. Trai-la-la-lai, oraindik borrokan. Trai-la-la-lai, oraindik borrokan. Emakumeak lanean, gizonak alferrak, etxeko lanak eta ahaztuta umeak. Trai-la-la-lai, ahaztuta umeak. Trai-la-la-lai, ahaztuta umeak. Emakumeak daude lanbide munduan, ezinbesteak dira gizarte honetan. Trai-la-la-lai, gizarte honetan. Trai-la-la-lai, gizarte honetan. Hori erakusteko daukagu froga, jatorra eta langile ez daukate muga. Trai-la-la-lai, ez daukate muga. Trai-la-la-lai, ez daukate muga. Txikitatik daude eskolan lanean, eta bukatu ondoren laguntzen etxean. Trai-la-la-lai, laguntzen etxean. Trai-la-la-lai, laguntzen etxean. Ditzen dirinean hori ez aldatzen, lagundu behar diogu horri buelta ematen. Trai-la-la-lai, horri buelta ematen. Trai-la-la-lai, horri buelta ematen. Berriz gaude lanik ez daukagu. Egoera berdina beti bezalagu. Trai-la-la-lai, beti bezalagu. Trai-la-la-lai, beti bezalagu. Emakumeak lan ez gizonak hobean, orain dela urte asko gu gaude borrokan. Trai-la-la-lai, gu gaude borrokan. Trai-la-la-lai, gu gaude borrokan. Borrokan ari ziren eta batzuk hil zuten, orain dela urte asko hori gertatu zen. Trai-la-la-lai, hori gertatu zen. Trai-la-la-lai, hori gertatu zen. 226 urte daramagu, borrokan eta borrokan aritzen garagu. Trai-la-la-lai, aritzen garagu. Trai-la-la-lai, aritzen garagu. Martxoaren zortzia, egun berezia, emakumeen eguna, herriaz bizia. New Yorkeren gertatu zen, istripu ederra, ogiak eta rosak, aldarrikatzera. Morez jantzita denok, kalera atera, eskuak altzatuta, denok batera. Amonak ditugu, amonak ere bai, langile onak dira, beti daude alai. Historia hau hasten da Londreseko herri txiki batean. Osea, denda txiki batean. Dendan 3 pertsona lan egiten zuten. Manuela, Aixo. Ibai, eta nagusia. Eta nagusia urtuko digu, kobratuko dugu dirua. Albaize ondo! Nagusiaren bulegoan, Ibai, Manuela, bulegora. Ibai, zure soldata beti bezala, 2.000 euro. Manuela, eta zu 1.000 euro. Zergatik nik gutxiago. Eskazera, eta ikatik ez duzulako. Ondo iruditzen zaizue? Gaurkoan zer egingo dugu nagusiari esango diogu. Eskubide berdina, soldata berdina, eskubide
da, ama dago lanean, ikasimea, gura estatzen dut. Amari, lanean dago, eta esaten dut hori. Eta zen dut. Ama, urbazo bat ematen diguzu. Izan nahi, ni lanean ematen nahi. Eta, urbazo bat ematen diguzu. Hartu zuen, baina eta ez daude darautzea baliak eta guk ez gara iristen garbitzeko. Ni lan asko ditut eta lan deskantzatu behar dut. Ba nik ere goizean etxeko lana guztiak egiten du, baina nik ezin du deskantzatu. Ba ez handitak lana gogorragoa da. Ez esan hori amari. Hori, oso ondo kontatzen da gurekin. Barkatu, etxeko lana egiten lagun bako dizu. Eta nik umenik emango ditu. Nik Idoia naiz, bera, Ander da nagusia. Bera, Willy da eta bera Tina da. Idoia nagusiaren bulegora lan eskatzera doia. Abesak gertatzen da. Kaixo lana mendienako. Ezin duzu, zergatik. Enpresa honetan emakumerik ez dugu. Zergatik. Ikasketak egiko dituzu, baina mekanikaz ez dakizu bezala. Bale. Hau da bai. Tina ireko proiektu. Bai. Kaixo Tina. Maria. Manifestazioa egingo dugu. Papera eta margoaketan. Manifestazioa egingo dugula. Eta ez dakizu zergatik zaila. Nagusiaren bulegorakoan esan dio, ea lan ematen zidan. Orain, Kaixo, Willy, bazatu manifestazioa. Bale. Maria, kaixo. Denok eskubidea dugu, nahi duguna izateko. Denok eskubidea dugu, nahi duguna izateko. Manifestatzen gaude. Denok eskubidea dugu, nahi duguna izateko. Nahi duguna izateko. Lanean erregin da gauta egun. Bale, dana emango dizu. Eskerrik asko. Lagunen artean gertatzen da, lagun batek bosarrera ditu bada bosarean. Zein gertatuko da? Sindikatuak aldatzeko. Bale. Zer ekartzen? Zazpi bateia ikusteko bozkapea ditu. Eskerrik asko. Ez horregatik. Baina bat dagoela. Kaixo mutilak, entzun dizuet, zuekin joan naiteke? Ezin duzu neska naizelako joan piknikara. Zein da? Bale, eskerrik asko. Eskerrik asko, gainera Baskonia. Emakume zuzenak, okerrak irtenak, moja txintxoak eta zerrama irtenak. Itxusiak politak, atletak errenak, Konplize ditut eta maite ditut denak. Gure ama. Konplize ditut eta Eta bien! Lanbidea, iraia, ikaria. Eta oso ona
Kiti. Eta ze lanbidea daukat? Nire amaren izena Lucía da. Bere lanbidea auxiliarra da. Ama eskerrik asko lanez horretagatik. Eta zure amatxo zure? Nire amaren izena Salome da. Bere lanbidea taller batean egiten da. Eta ama maite zaitu. Zelan nintzen da zure ama? Nola ditzen da zure amatxo? Izena ama? Oso marxa da zure amatxo? Jarebilo. Hortxe. Marxa ditzen da amatxo eran. Nire amaren izena Maria Fernández da. Lanbidea zeina da. Ama asko maite zaitu postata, eskerrik asko mundu honetara etortzea. Eta zure ama no haitxuz da. Getxo? Kuelke. Eta zer lanbidea? Nire ama Maria Pilar Zurol deitzen da. Bere lanbidea arraintzailea da. Eta nire ama onena da eta dena ondo egiten du. Nola deitzen da zure ama? Zambi. Zambi? Nire ama zeren izena Alaga. Lanbidea etxeko aldera eta eskola joaten da. Mesua oso polita eta oso nasa. Nire ama bizkantzena da. Lanbidea asko maite zaitu. Oso ondo portatzen zara nire. Lanbide etxeko Andrea da. Ama oso ona zara. Nire ama Silvia González da eta teleoperatzailea da. Ama, eskerrik asko denetik. Oso ona zara eta asko maite zara. Izena Amina Txakin. Lanbide ikasketa. Etxeko Andrea. Mentzua. Maite zaitu oso ona zerarako. Zure ama nola deitzen da? Zure ama? Blanco. Fatumata. Izena Eva Maria Pereira. Lanbidea. Onzeren lanbidea da. Mezua. Eskerrik asko denetik ematea, asko maite zaitut eta nire ikasketak ordaintzea. Nire amaren izena Lucía Barbero da. Bere lanbidea fritu saltzailea da. Nire mezua oso ona zinen eta orain oso ona izaten jarraitzen duzu. Gure amaren izena Ros Estebana da. Bere lanbidea arrera da. Bakarrik esan nahi duzugu, oberen ama zarela eta asko maite zaitugula. Asko maite zaitu. Zure amaren izena zelan da? Nire amaren izena Kontxi Kanado da. Lanbidea operaria zerbitzu Osakidetzan. Ama maite zaitu. Oso zoriontsua gara zurekin. Nire amaren izena Sonia Galdan da. Bere lanbidea bautitzailea da. Ama oso ona zara eta maite zaitu. Asko lan egiten duzu eta oso pozik nago. Zena amaren izena. Nire ama zena lanbidea iapaintzailea. Mezua
Te agradezco por ser la mejor madre. Te amo y te quiero mucho. Nire amaren izena Olga da. Etxeko antea da eta ama eskerrik asko beti izan. Nola ditzen da zura? Malitxua Bartolo, itxura dutena, konplize ditut eta maite ditutena. Konplize ditut eta maite ditutena. Zurekin nahi nuke nik dantzatu, musu-musu, zure musu gorriak laztandu, belarrira izko soak xuxurlatu, ion taupadak elkartu. Zurekin bai, salto eginez parapentean, euripean, besoak zabalik birabiran, mendigailurean inuntz oskarbian. Asko maitez, zaitu. Eta prestatu dugu bideo bat, horrela lotatzen garen ez dena esaten da bideo bat dugu, eta? Zelan egin dugu gure eskutua, bai? Ikusiko dugu? Erakutziko dugu? Une zeriko gara beno? Superpolita! Zutik emakumeak hautsi gure kateak. Zutik, zutik, zutik. Lengorik gabe emazte gure historiarik gabe. Mendelenetik emazte lurri. Maite zaitu! Maite zaitu! Maite zaitu amatu. Maite zaitu. Maite zaitu. Maite zaitu. Mendelenetik emazte